Alberdania argitaletxeak aurkezturik, Iñaki Segurolaren Ganorexia. Esataria Iñaki Bera Etxe. Pertsona ona izatea. Ona izate horrek, berez, hotz ederra du berekin edo zeinen bihotz belarrietan. Berehala itxasten zaizkio ordea eragozpenak trumilka. Pertsona ona tontotzat hartzen dela, barregarri uzten dela, burutik bera kaka egiten zaiola, are irenduta bezala gelditzen dela. Onutza izatea ez dela ona. Onpuska edo onkotea izatea gehitxo dela, edo neurriz kanpokoa. Pertsona ona, ona, azkenerako onbehar bihurtzen dela. Filologoak ere bere txanda eskatzen digu adierazteko, aspalditik dagoela jasoa eta idatzia euskaraz onako hauxe. Ona bere gaitzarekin. Besterik gabeko edo gaitz nahasterik gabeko onik ezpalego bezala. Ez gauzarik eta ez pertsonarik. Filologoak oro bat diosku onkeria hitza hor dagoela gure hitzen artean, eta beraz, ona izate hori keria bat izateraino ere, iris daitekeela. Gero, gure moduko entzat, kristautasuna dago traban. Alegia, kristautasunaren agindu onak, txintxoak eta esanekoak izateko, onutzen zeru zuri batean noizbait sartzeko agintzarekin. Eta nola kristautasuna ia bizitzaren kontrako indar gisa ezagutu genuen, muzin egin genion aspaldi hark erakutsitako eta agindutako on izateari, eta edaduraz eta irristadaz, muzin egin genion on izate orokorrari. Bazter uzten ditugu oraingoz, kristautasunaren on horren parekotzat har daitezkeen beste on izate ideal guztiak, ideologia desberdinei lotuak. Ni oraintxe zalantza egiten hasia nago, ea eragozpen horiek denak benetako eragozpenak diren, ala esan ohi dugun bezala, zenbat ate hainbeste maratila ote dagoen hor. Hau da, ona izatearen kontrako eragozpenak ateratzeko daukagun erraztasun hori, ez ote den susmagarritxoa, eta ez ote duen erakusteen eragozpena, eragozpenik latzena geugan dakargula. Azken beltzean, pentsa dezakegu, ez dakigula eta ez daukagula modurik jakiteko zer den benetako, tamainako pertsona ona izatea. Baina bada beste eragozpen bat are handiagoa. Pertsona ona izatea. Sample complete. Ready to continue?